Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko, La Txama talderekin geratu gara. Berriki sortu den egitasmoa da honakoa, tartean musikari veteranoekin. Disko berria kaleratu dute, eta diskoa murgiltzeko taldekideekin egin dugu hitzordua Entxegu lokalean. Gaur, gurean, La Txama. Kaixo, gu La Txama gara, alde batetik Afu eta Jonbi, eta beste aldetik Tuli, Tabal, eta ni Konpa Luis nahi. Elkartu ginen 2023ko abenduan, pixka bat gauden gehienak musika soltero, talde egiteta hori, eta bueno, kontzeptu ezberdin bat egitera, ez? Lagun taldea elkartu ginen, eta bueno, hori da. Musikalki giro mexikarretan kokatzen da La Txama. Korridoak dira talderen abia puntu, eta egun jorratzen den tendentze berrietan sakontzen dute ere. Bai, nik uste argi gehatzea dela, pixka eta referentzia oain gaur egun Mexikon pixan modan dagoen musika dela. Honea etorri izan lehenengo kantaola famatua izan zen Peso Plumantzea, Ella baila sola, pixat, dakit eredu bezala, baina bueno, izan zen nik uste abia puntua. Ikusi gendun oso musika alaia dela, oso erresa entzuteko, ez jotzeko. Baina nik uste danok adostu gendula pixka tortikan jutea eta nola, euskeraz olako talderik ez zegoenez, Hori da. Esan genuen, oazen jolastea, hortikan. Hemen betidanik musikana, mexikarra eta horrela beti entzun da, eta ez da soilik gaur egungo musika mexikanoa, sino, adibidez nik entzun dituen lehendabiziko korridoak eta horrela izan zen, erakutsi zizkian nire aitatxik. Bai, nik gauza bera, nik nire aitatxik. Hori, lehendabiziko rantxerak izan ziren nire aitatxik erakutsitakoak, zi. Hemen Euskal Herrian nik uste betidanik edo gutxienez diferentziatik jendeari asko gustatzen dizkiela korridoak, rantxerak, eta bueno, kasuetan baita guri ere. Nafarroan, jai guztietan daude. Bai. Korridoak, rantxerak eta... Ez dela soilik gaur egungo afera bat edo... Txalino. Hori. Txalino eta horrelako gauzak... Txalino, Ariel, todo. Vicente Fernández, la de la mochila azul, eta hauek. Klasiko batzu. Eta Los Tigres del Norte adibidez ez da gazten gauza da... Talde hori nire amak erakutsi zian gaztan nintzen. Hori da. Bueno, nazten ditugu musika desberdina, eta gero, bihurtzen da diska honekin. Azkenean, guk beti egiten dugu nahi duguna, egiten dugu korridoak, rantxerak, kumbiak, pixkan hasten dugu, baina bueno, bai dakagu abia puntu hori korridoena, ez? Musika banda bat izateaz gain, lagun talde bat ere bada La Txama. Hori, guztiaren gainetik. Bai, zeozer balin bagera, lagun talde bat, bestela ez ginak egontatuko. Nik uste netzako garrantzitsuna da. Laguna baldin bazeate eta musika egiten baldin badegu, gu dakagun sortia da oso ofizio bokazionala dakagula, orduan lagunak izan da notatzea musikane bai, ez? Ja, eta iraun behar baldin badu, nahi ez lagunak izan behar gara, o si no, amalas. Bai. Si no, amalas. Gaztea gera eta gazteak sentitzen gera, bueno, ezan gaztea baino. Baina bai, gure helburu printzipala ondo pasatzea da, eta, bueno, eta gurekin elkarrekin egotea, baina ondo pasatzeko. Lana eta guzti hori, baina bai. Helburu nagusia ondo pasatzea da, eta, bueno, eta gero jendari ondo pasatzen bai dugu, hobeto. Rollo alai, bai, eta, sí, no sé, fiesta y pasarlo, bakarrik festa, baina, no sé, también, es más que fiesta, pero principalmente sí que es dinámica de fiesta, ritmos de fiesta, letras de fiesta, aparte de otras muchas cosas de fondo, pero
Pero fiesta un poco ahí. Go un poco de fiesta ahí. Dime tú por qué me duele tanto este silencio, con que duela, sácame esta muela y hay penita pena que muera. No sé dónde estamos pero siempre nos movemos, no sé dónde va este vuelo y por más que quiero no consigo entrar en este cielo, mi amor. Tengo en mi boca tu caramelo. Kantu bakar batekin piztu zuen Arreta taldeak, eta kantu bakarrarekin hasi ziren kontzertuak lotzen. Ez genuen besterik, osea, Kontua urte bat baino gutxiago pasa da, sortu zenetik taldea ez, eta, osea, ez zegoen ez ez egon deus gehiagorik, ez. Eta genituen kontzertuak eman, orduan, bajun ginen Eta lehendabiziko kontzertuak lotu genituen abesti bakar batekin, sabes? Osea, eta ez genuen gehiago, ez eginik, ez graturik, ez deus ez. Osea, ez genuen espero, hainbeste kontzertu ateratzera handeziko dudan, orduan, esan genuen, bueno, guazen pixka tanteatzera, baina, bueno, fue un poco de madre. Nik uste dut, hasiera baten pentsatze genuela prozesu guztia pixka motelago jungo zala. Da, harrapatu zigun dana, nik uste gaina, hasiera baten udaran inbarren ditun 6-7 kontzertu, azkenen 20 egin ditugu. Osea, que guretzako oso ondo, eta nik uste entzulentzako baita, baina harrapatu dugu pixka zena, nik uste. diogunean sortu zela duela urte bat baino gutxiago da, osea, lehendabiziko ez elkar, hori da. Osea, ez genuen abesti bat ez deus, ez. Osea, martxonaten abesti bat, eta ekaina arte ez genuen urrengo batera. Eta kontzertua ekaina bukaeran izan zen. Orduan, izan da, prozesu, naturala, baina bai jungera nahiko harin jungera, bai. Gaur egun, Jonbi, Afu, Bal, Konpa Luis eta Tuli el Batxatulik osatzen dute banda. Alboan lagunak dituzte beti, kantuetan zein agertoki gainean ere. Taldekideek dioten bezala, la famosa ONG. Peio, Juanjo, Eneritz, bai, kolaboratu dute, baina bai izan dira familiaren parte. Golda, hori da. Flaco Fonki. Baina bai izan dira la txama baita ere, la famosa ONG. ONG, es que aldez aurretik ja lagunak ziren. Orduan, azkenak egin izan dugu lana, gure inguruko jendearekin. Horregatik egon dira, Golda, egon da Beñat, egon da Peio, egon da Juanjo, ez pixka bat, Eneritz. Egia da, kolaborazio pila bat egon dira, baina nik uste nola oso lagunak dian. Hori da, ez gea inoiz sentitu hola forastero batekin egiala lanen, o... Bai, edo hori lanean ezen hain lana, zen, sin más. Lagunekin elkartu eta berzatetzean, eta... Musa 13 gehiaten kolaborazioa, gertatu zen, joden abestia grabatzen, etorri zen Jaionerekin bisitan, eta bukatu zuen abestia kolaboratzen. Eta ez genion ez da faltzen eman, tio. Hori egia da, barkatu Beñat. Gaixoa. Taldekide bakoitzak badu bere funtzioa taldean, ez dituzte ohiko tresnak erabiltzen. Eta era berean, ez dago egun abeslari nagusi bat. Modu batean edo bestean, taldekide guztiek hartzen dute ahotsaren ardura. Nik jotzen duana da rekintoa. Eta hori da, amabizokatako gitarra arrunt bat, baina mexikarrek egiten dutena da sokak bikoiztu. Eta orduan, beraiek ohituak daude kalean jotzera eta hori. Puertago sonatzeko egiten dutena da sokak bikoiztu, baina gitarra arrunt bat da. Ni jotzen du, bi haize jotzen ditugu trompeta eta tromboia, baina gure kasuan ezaugarri berezena da tromboia erabiltzen dugula pistoidun tromboia. Dela, hemen bere garaian bazegoen erabiltzen zen, baina orain ez da asko erabiltzen. Baraseko tromboia atea zanetik, pixka tromboidun tromboia, pistoidun tromboia pixka alde batera egotzi izan, baina mexikarrek erabiltzen dute. Hori da, erabiltzen dute pistoiduna eta, Atakea galtik. Eta hori ezaugarria da, daukala atake gehiago, sonido más rudo, ez igual lehen goxua eta, Nahiko ezberdina. Ni gitarra,
jotzen du eta tromboi ere bai. Bueno, hemen esan behar dugu, Eta bestu. Konpa Luis dela gure komodina. Bai. Osa, norbait zerbait ezin baldin badu egin, lasai egon, porque Konpa Luisek eginen du. Bai. Bai, marroi guztia behantzako izatea. Gidatu. Bai, letrak egin. Bai. Polizia zies egin. Da, ni jotzetuena da heliko, ja. Tuba, tubanan familiako traste tramankulu hori, txarangetan eta ikusteana. Eta, Mexikon ohitura asko dakate hori jotzeko, eta nola hemen bai badakagun, hauza proposa irutu zitzaiten. Eta ni metalesko tresna jotzen dut, bai trompeta, bai tromboia, abesten dut, eta listo. Eta taldeko DJ-a da, bai. Abestu egia esan, denok abesten dugu, diska honetan, Jon izan ezik, denok abesten dugula abesti bat. Konpa Luisek beste guztia, baina denak parte hartu izan dugula ahots lanetan, eta gero direktuan bai, Ajuk pare bat abesten ditu, Turi beste bat, ni beste bi, bai. Bai, multitask, ez? Osea, multitarea. Eta ez dago la frontmanik, no? Bai, eta hori eskertzen da, nire uste zuzenean, Ikustea talde bat, denok, hori. Parte hartzen dugula ahotsean. Eta dana egiten dugu. Orduan polita da. Lankidetza ugari egin dituzte bide labur honetan. Puro gudari kantuan esaterako Txiltxokorekin egin dute bat. Kartzelan denbora gehiegi, zuk euskera hitz egiteko, ez dakit merezi dugunik, gutxi behar izan dugu azteko. Puro gudari naiz eta itxuraz igual harritu batzuei, baina txapela hemen dut eta eskani nahi diet horiei. Gure herria maite dutenez, bizitza ematen dutenei, preso eta errefuxiatuei, hori izan zen, deitu zigun, nik ezagutu nuen jaialdi batean Peru, eta erlazio hona egin genuen, eta hortik gerora atera nezkela korrido bat atera, elkartu ginen atzalde batean, eta hori atera zen. 2 egunetan grabatu dena, berak ekarri zuen pixkat lan egina, eta elkartu ginen, erlazioak ondo fluitu zuen, eta atera genuen abestia, eta pozik editu ginen, egia esan. Guadalupe abestian berriz, Peio Armendari zaritu da. Egun Marte Lasarte taldeko kidea. Bai, Guadalupe. Guadalupen kantun, hori da. Hori biok egin genuen gutxi gora bera, bai. Balde batetik bera bazuen idei batez, eta Guadaluperi buruz, eta lezo unistietari buruz egin nahi zuen abesti bat, eta biok batera, nik akordeak jarri nizkion, eta berak letra, eta... Horra atera zen, bai. Beste talde batean. Beste, hori da. Gazte irratiko behekaldean ere izan zen banda. Zure begiak abesteko Eneritz Aurestiarekin batera. Eneritz da gure lagun abesari bat, eta ideia hona iruditu zaigun abestirako berakin kontatzea, eta egia esan, baita ere oso potzik gainera rollo oso daukagu berarekin, eta De hecho, hasiera baten kanta hori... Korrio bat zen. Korrido bat zen. Nahiko aspergarria esango nuke. Bai. Eta ensaio baten hartu nun, eta ez dakit tulik guiro hartu zuen, da nik esan nun, ostia, igual kumbia modun aldegu. Bai, afuk. Ni jarri dut YouTubetik base bat kumbian, eta bihurtu ze... Eta grisante maza, de hecho da, izan da nik uste udarako gure abestik pixiatola famatu, direktotan gu flipatzeken, kantu horrekin. Eta ikusiko batzen dute hasiera nolakoa zen, vamos, loiteko. Disko berriko kantu batean Flako Fonki izan dute laguna hotxetan. Chill Mafiako kidea. Flako da nire kuadriakoa betidanik, da nire laguna, eta
Osea, ni hauekin elkartu aurretik ja genetuen korri batzuk, eta, bueno, osea, nik egin dut berekin musika betidanik, eta, pues hori, erran nion, nahiko zenuke gurekin abestitxo bat egin? Bai, Eta biok, Jair Zaldiba entzuten ari ginen nahiko a fuego, eta, pues, eta nola ez, eta, pues hori, abestitxo bat egin genuen. Azkenik, Raimundo el Canastero taldekoekin ere elkartu dira, Berrumbes y Pajaritos abestia sortzeko. Bai, hauek ere bai, ezagutu nituen jaialdi batean, egin genuen erlazioa, asko hitz egiten dugu parandan. Batez ere zu. Eta bueno, eta komentatu zuten, nahi zutela korrido bat egin, eta elkartu ginen, guk egin genuen instrumentala, gero letraren gehiengoa beraiek egin zuten, eta gero jun ginen Lizarrara beraien gana, eta pixka bat, forma oso natural batean, egingo dugu, bai, eta etorkizuna etortzen bazaigu beste bat, eta nahi balin badugu, egingo dugu ere, bai, arazori gabe. Derrumbes y pajaritos, alucino y así soy feliz. Mientras dura el ciego te tengo a mi vera, recupero el tiempo sin ti. Guantanamera, hará siempre lo que quiera, no tiene abuela, anda siempre a su manera. La Mercado está buena, va camino de la trena, los vatos quieren, es camita buena. A sentirte aquí conmigo, bebo, fumo y huelo perico. Sigues lejos, no te encuentro, parezco un perro sin hueso. Y no vienes, no apareces de tu risa. Latxama taldearen kantuetan ahotsak protagonismo handia du, eta ikuslegoa izaten da horren konplize nagusi. Latxamaren kantuak indarrez eta bihotzez abestekoak dira. Eskertzen dugu, porque abestearena ez da gure punturi Nik uste, indartsuna, ez? jendeak hartu gaituela gogo askorekin, eta hori, kontuetan nabarit izan dugu, ja, teo, aurten kontzertua joztelako, genituen 3 abesti publikatuak, eta jendeak asko abesten zituen. Euskadin, Euskal Herrian, jendea gustatzen zaiola abestia. Dantzatzea ez, baina abestia bai. Dantzatzea ez. Baina abestia bai. Aparte que parranda gogo hoi piztu iteu, ez? Ez dakit, oso asekiblea da, ez dakit nola esan. Eta hemendik nahi dugu reivindikatu ez gara berena bat, eta Oi, garrantzitsua. oso berandu jo nahi. Eskerrik asko. Familia oso alaitzeko taldea da, ez soilik berbena. Eta familia dakago mantentzeko horrengo. Hori, bai. Da, Honen semeak jan behar du, egunero, Bai. Adiós, reina mía, parece que marcho de aquí. Lehen disko hau Eskorbutoren Adiós Reina Mia abestiarekin izten da, non Latxamak bere eremura eraman duen punken eserkia. Bueno, hemen liskarra daukagu, bai. Porque honek dio Peioren idea izan zela, nik diot nire ideia izan zela. Eta orain berak Eta orain afuren idea zela. Sí, bueno. Jon bizar. Claro, Jon biren idea. Baina araza etorriko da, royaltia kobratzen duen momentu. Guain etorriko dira ja aratzok. Kontua da, gu beti izan gara Eskorbuteren ni behintzat oso zalea, eta irutu zaigun ideia oso ona, korridoa egitea abesti honi, eta fuk esan duena, niretzako da mariachi Adiós Reina Mia. Nik egia esan, nahi Eskorbuto ez zait inoiz gustatu. Bueno, tío, venga. Pero porque ez dut inoiz ezagutu. Ja. Baina egia da, que kontzertutan, nik uste jendeak eskertze zula ezagutzen zuen kanta bat aitzea, ez dakit. Hoi, zu jote baldin bazea kontzertu bat ikustea eta talde berri bat baldin ba, pues evidentemente bere kantak ez dituzu ezagutuko, baina de repente bertsi bat botatzen baldin baduzte pixat bere rolloan da, nik uste hori eta notatu da, porque normalen kontzertu kanta horrekin bukatzegu, eta jendea bestuitegu, tuli geratzea hor gitarrakin bukaera turre ematen, ez dakitze, eta... Bai. Polita gelatzea, geratua. Bai. El que no tiene cabeza tiene pies. Diskoaren grabaketa eta nahasketa taldekideen esku joan da. Taldeak argi zituen ideiak, eta bere modura egin dute askatasun osoz.
Gaztain estudioetan grabatu genuen, bai, ziur. Ta hori, berak lekua utzi zigun, gu hainbat katxarro eraman genituen, eta hor egon ginen 3 egunez, pues, bai, jotak irabazi arte. Eta gero, doktor masterri pasa genizkion, eta hor egin zuen masterra, eta jazta, pizkat hori izan zen. Esan daiteke, diska guk grabatu dugu, guk horrela aukeratu dugulako. Azkenean, medioak genituen, eta nik uste gu baino ez dagoela inor musika hau hainbeste mimoarekin grabatuetan hasteko, ez? Bai, adibidez, pixat ezaguarri bezala esateko, aipatzeko, gitarrak olako estilotan oso agudo egon behar dute, edo tuba adibidez, mikrofona oso barrun sartu behar dut, pixkat, olako detaiek, azkenen gu dakigu, porque gu bihurtu geha azkenen friki batzuk estilontan. Hori da. Eta nola olako diko oaindikan, ez da hemen egin, pues ez geha inortaz fiatu. Artelan ederrean bildute ikusi du argia lehen CD-ak. Kolore biziak erabili dituzte, taldearen unibertso pertsonalean barneratzeko. Pues gure lehen da biziko ideia zen, talo bat, txistorra, dinamita bat barruan, eta gero bidaluko diogu, pues, diseinatzaileera. Bai, tanor da. Sergio Aliron, @SergioAliron Instagrametan eta plataforma guztietan. Da lagun mina bat. Bai. Jari genizkio, referentziak, elementuak sartzeko. Guk egin genuen horrela, pues, pizkat zerrenda ero bat, ez? Pues, hainbat kontzeptu abstraktuekin, hau bat eta bestea, eta pues, gero denak batu zituen. Bai, eta nik uste oso pozik bukatu. Joa, Euskal portador. Bai. Bai, nik uste portada dela oso txama. Osea, esan nahi dut, bueno, desde Tromboia, Nafarrako simbologia, Gilda, gara oso Gilderoak, Perikoa, Ama Virginia, Guadalupe Colomar, bai. Labogei, Amaiur, Labogei, Amaiur Amabi, Amaiur Labogei. Errepresentatzen du asko la txamaren, identitatea, ez? Nortasuna hori da. Orduan, erosi, 15 pavo. Eta Gipuzkoako kaktus tipikoa, autoktonoa. Bai, eta Nafarroako zaldunak. Bai, Nafarroako zaldun. Eta Nafarroako ondartza. Bai. Bai. Nekatuta nago ez dakit zergatik, pizka bat gehiago eta bera badaki, aunque diga que te quiero, baina esker guztiagatik, baina laster izango gara berriz. Harima beltza dut nire erruagatik, ilusio dauka eta ezin dut ikusi, aurrera noa hasta el infinito y más allá, eta laster izango gara berriz. Uda beroa izan du bandak, eta 2025 urtea potente dator ere. La txama dena emateko prest da. Bueno, Durangoan aurkeztuko dugu diska, ja plataforma guztietan dago, eta urtarriaren 3 aurrera, ikusiko gaituzue, Donosti, Barcelona, Madrid, Iruña, Bilbo, Gasteiz, Bergara, Durango, Ordizi, eta hori izango da pixkat, eta baten bat gehi guztu da, hori pixkat izango da aurkezpen disko aurkezpen dira, eta gero ingo dugu parazito bat maiatzan deskantzatzeko, eta gero hasiko gara udarekin, atope, aurten, vamos con todo. Nik uste argi geratu dana da, orain arte erabili dugun formula funtzionatu dugula, da nik uste hortik jarraituko dugula lanen, porque argi geratu da, ondo atera zaigula. Guri gustatzen zaigu, jendeari ere bai, aurrera. La txama ez da berbena bat. Hori argi utzen dute taldekideek. Ondo pasa eta ondo pasaraztea dute helburu, algara eta festaren bidetik. Hori da, ni berriro esango dut, ez gara berbena bat,
Amaitatik aurrera ez dugu joko. Bueno, igual, bai. Bueno, Eta gero, nik uste pixar lan mantra batekin bukatzeko. Utziko da zure pixar filosofiko jartzen. Noski. Nik beti entzun dut, pentsatu dut, pixat, musikariak izan da, dakagula pixat ondo pasatzeko bete behar hoi, porque gu ondo pasatzen baldin badegu, ikusleak, bai, osea, hoi ala da. Osea, bueno, nik uste tarte guztietan, gehienetan gertatzela, baina hori garrantzitsuna da, eta gu oso ondo pasatzea dugula argi geratu da. Así que espero du, ikusleek bai ondo pasatzen jarraitzea eta arrakasta handitzen jutea. Besarka bat behar duzu? Oaien gozez. Porque toda la madrugada de parranda con la chama, cuando caiga la mañana seguiremos todavía de farra.